Egunon berriro, deribatuen aplikazioekin jarraituz, eta konkretuki funtzioen adierazpen grafikoarekin jarraituz. Oraingoan, bakarrik aipatu egingo ditugu, ze ez daukate teoria aldetikan inongo zailtasunik, bigarren eta hirugarren puntua da. Ibilbidea eta ardatzekiko ebakidura. Bueno, funtzio baten ibilbidea izango ibilbideko x guztientzat, ik harritzaken balioak definitzea izango ditzateke. Hau da, definitu dugun eremua harako, ze i balio posible hartu ditzaken funtzio horrek. Zigun informazio gilegirik emango adierazpen grafikoa egiteko, bakarrik, bueno, mugatu egingo genuke i ardatzean hartzen dituen balioak. Hirugarren puntua, oso sinplea ere, ardatzekiko ebakidura, bueno, ibaidu bat ematen digu funtzioaren adierazpen grafikoa egiterakoan, ardatzak nun ebakitzen dituen gure funtzioak. Orduan, berez, x 0 eta 0i puntua bilatzi izango litzateke. Hau da, i 0 danen zenbatekoa dan x eta x 0 danen zenbatekoa dan i. Kasu honetan, egingo duguna izango da zuzenen adibidea fijatu. Bueno, gure adibidera bueltatzen baldin bagara, x berbi, zati x berbiken lau, funtzio horren ardatzekiko ebakidurak, na bueno, aztertu beharko dugu ardatz bakoitzarekin. X ardatzarekiko ebakidura, funtzioak eki ardatza ebakiko du i berdin 0 egindakoan. Beraz, egingo duguna izango da i berdin 0. Baldin bada, 0 izango dugu x berbi zati x berbiken lau. Ba, x berbiken lau biderkatzen pasatzen dugu, ezker aldera, 0 bider. Polinomia 0 izango litzateke, 0 berdin x berbi. Eta hori asketuta, x berdin 0. Hau da, i 0 denean, x ere 0 da. Horrek esan nahi du, a puntutik pasatzen dela, 0, 0 puntutik, hala, horrek esan da, jatorritik pasatzen dela. I ardatzarekiko ebakidura begiratuko bagenu, kasu honetan, funtzioak i ardatza ebakiko du, x berdin 0 egindakoan. Beraz, x berdin 0, hala, horrein guen, egingo duguna izango da, i berdin, funtzioa da, x berbi, hala, 0 berbi, zati x berbi, ken lau, 0 berbi, ken lau. Ba, i berdin 0 zati minus lau. Emaitza da 0. Kasu honetan ere, aurreko puntuan agertu zaigun puntu berdina adierazten dugu. A puntua da berriro, x 0 danean, i 0 dala adierazten dugu. Beraz, ondorioz, kasu honetan funtzioak puntu bakarrean ebakitzen ditu ardatzak. 0, 0 puntuan, hain zuzen.